izan bidea, preso eta ieslarien etxeratze bidea, elkarbizitzarako bidea eta bakerako bidea egin nahi dugun ibiltarion sarea da. Konponbidearen alde, kilometroak egiteko batugaren milaka eta milaka herritarrek abiatutako dinamika. Dinamika hau erronka batean oinarritzen da. Euskal Herriak dituen biztanle kopuru kilometro egingo ditugu. 3.127.326. Kilometro hauek oinez, igerian, bizikletan, piraguan, dantzan, korrika, nahieran egin ditzakegu. Baina gogoratu beti ere motorrik erabili gabe. Gure aldarriak soinean hartu eta ibilian dabien herri bat izan nahi dugu. Horretarako hainbat bide izango ditugu. Batetik, gure herri eta auzoetan sarek edota bestelako elkarte edo taldeek antolatutako ekimenetan parte hartu eta urratsez urrats kilometroak gehituz. Bestetik, lagun artean, erronka txikiak ezarri eta hauek izan bidea aldarria soinean daramagula betez. Eta azkenik, bakarka ere gure ekarpena egiteko aukera izango du. Ez ahaztu, aldarriak kaleratzea eta bidea ahalik eta jende anitz eta zabalenarekin egitea dela helburua. Banaka, zein taldeka, modu antolatua edo bakoitzak nahi dunean. Eraman kamiseta, besokoa, pegatina, kartela, animatu, atera argazkiak eta igo zuen sare sozialetara. Izan bidea eta ibiltarien sarea traolak erabili eta zabal dezagun guztion artean dinamika honen mezua. Baina nola kontatuko ditugu egingo ditugun kilometro guzti horiek? Izan bidea mugikorrarako aplikazioaren bitartez. Zer egin behar dut aplikazioan izen emateko? Jarraitu neri! Egin klik erregistratu doainik dion lekuan. Norbanakoa bazara, kidea gisa erregistratuko zara. Eta aldiz, zure elkartea erregistratu nahi izan ez gero, egin klik elkartea teknaren gainean. Ondoren bete galdetegia. Izena, abizenak, herria, emaila eta maitzean egin klik sortu teklan. Behin izena eman duzula, barruan zaude. Hemen dituzu jadanik guztion artean egin ditugun kilometro kopurua eta guztira egin asmo ditugunak. Azpian, zuk egingo dituzun kilometro kopurua duzu, guztira izen eman duten erabiltzaile kopurua eta baita elkarte kopurua ere. Goian ezkerretan, zure ezarpenak aukeratu eta aldatzeko aukera duzu, eta beheko aldean, zure ekintza txertatzeko aukera. Egin klik eta aukeratu zure ekintza mota. Jarduera aukeratuz gero, aplikazioak zure ubikazioa erabiltzeko baimena eskatuko dizu. Honela, GPS-aren bitartez egingo duzun ibilbidea erregistratu eta kilometro kopurua zehaztuko du. GPS-a erabili gabe, egin dituzun kilometroak eskuz sartu nahi izanez gero aldiz, egin klik eskuz botoia. Eskuz sartzeko orduan, adibidez, 3,5 kilometro egin baditugu, 3,5 jarriko du eta kitxo. Zenbagailu orokorrean txertatuko da. Azkenik, dinamikaren baitako jakinarazpenak ikusteko aukera duzu hemen klik egin ezkero. Orain, ekin bideari. Informazio gehiago edo atera dugun materiala ikusi nahi baduzu, sartu hemen goestekan.